Zauri bolodia du izena. Gutxien espero duzun lekuan asaltzen da beti. Gutxien espero duzun momentuan. Gutxien espero duzun moduan. Lur azpitik, estolderia batetik, batzoki bateko komunetik. Bere arropa satarrarekin asaltzen da saltoka. Mundua oihukatzen du etengabe. Mundua! Eta korrikazten da. Gauza guztiak begiratzen ditu. Persona guztiak besarkatzen ditu. Mihia pasatzen die aurpegitik. Emozionatu egiten da zaborrontziak ikustean. Posik jartzen da kanposantuen aurrean. Zergatik? Ez dakigu. Zertarako? Ez dakigu. Jendea izutu egiten da bera ikustean. Jendeak ihes egiten dio. Begira da beste norabide batean luzatu, salatu, atxilotu, hitze esportxatu. Baina berak ihes egiten du. Ihes egiten du beti eta berriro azalduko da. Gutxien espero duzunean, gutxien espero duzun lekuan, gutxien espero duzun moduan. Zauri bolodia du izena. Gutxien espero genuenean, gutxien espero genuen momentuan, gutxien espero genuen lekuan azaldu zitzegun Rafa eta Bioi ere. Mundua oihukatzen zuen, mundua etengabe. Mokiak jaten zituen, eztula egiten zien aurrei aurpegian, txalo egiten zien ertzainei alkoholemia kontroletan, barre egiten zuen 8 apellidos baskos filmako txisteekin, nazka eragiten zion jendeari, eta ihes egin genion guk ere, beldurtu egin gintuen gu ere. Baina behin, sauna batean topatu genuen, Oierrek eta Biok. Non zan, Rafa? La Perla, nego? Halako bat. Halako bat. Zauri bolodia hemen ere, esan genuen. Zauri bolodia sauna baten erdian, panfletoak banatzen. Edo hori pentsatu genuen guk, lurrunarekin desegiten ziren horri zati haiek banatzen zituela ikusten. Mundua! Mundua! Baina ez ziren panfletoak, poemak baizik. Poema haiek guztiak gauza bakarra zuten komunean. Guztietan azaltzen zen mundua hitza. Baina, poema bakoitzean, ezberdina zen azaltzen zen mundua. Mundua oihukatzen zuen Zauri bolodiak. Ez dakigu zergatik, ez dakigu zertarako, ez dakigu norentzat, baina guk poema haiek jaso eta bertara ekarri dizkizuegu gaur. Zauri bolodiak sauna hartan zabaldutako paper haien artean zegoen, adibidez, honako hau. Gabriel Arestiren munduaren neurria. Aresti beldur zen zer egingo zuten bere izenarekin, inork lehituko ez zituen bere liburuekin. Mundu honetan, euskal munduan. Badira bere izena daramaten hainbat kale, plaza eta bar, berak ala nahi ez bazuen ere. Arestik pertsona aldarrikatu zuen, izanen gainetik, izenen azpitik, munduaren neurri bat. Hiltzen naizenean egonen da nire lauzaren gainean izkribu hau. Hemen datzan Gabriel Aresti segurola, goian begon Perez y López marmolista esterio, Bizkaiko bibliotekan ere egonen da, liburu bat inork leituko ez zuena,
nire izenarekin. Nire buruaz mintzatzen naizelako munduaren neurria. Barkaidazue. Nork bere begiekin ikusten ditu gauzak. Nire buruaz mintzatu behar dut. Ura delako, ni naizelako, hobekien ezagutzen dudana. Ni naiz mintzatzen naizena, eta mundua diot. Eta gizon batek esanen du, kardan berak loratzen direnean, nire aitak esaten zuen bezala, nire aitak nik ere. Jainkoak ez dezala nahi Bilboko karrika bati, nire izenik eman dezaiotela. Batzutan esan zaharrak erratzen dira, pentsatzen dut nire izena nire izana dela, eta ez naizela ezer. Ez bada nire izena, ez bada nire izena, nire izena. Nire bularraren gainean zer dagoen, hori bakarrik jakin nahi dut. Mintzatzen naiz nire buruaz. Zuei, etzaizue gustatuko nire buruaz mintzan adila, baina etzarete konturatzen ni naizela. Mundu honetako gizonik jakintsuena. Nire buruaz mintzatzen naiz. Naizelako munduaren neurria. Barkaidazue. Nork bere begiekin ikusten ditu gauzak. Nork bere begiekin ikusten ditu gauzak. Eta mundua diot. Kontraesana, bekatua, traizioa, elkartasuna. Neure buruaz mintzatzen naiz. Tabako, alkola, drogak, interneta. Eta mundua diot. 2006, familia, todo a 100, txinoetako destornilladoreak. Neure buruaz mintzatzen naiz. Autokritika, masturbazioa, errepublika, real, sociedad. Eta mundua diot. Maitasuna, askatasuna, bakea, kafesnea eta kroasanak, Breaking Bad. Neure buruaz mintzatzen naiz. Txusia den oro, generori gabekoa, heterosexual biguñak, kulturistak. Eta mundua diot. Salvame, gutarrak, kuadrilla buskatita, sautrela, teleberri, bizitza, isiltasuna, iraultza, intimoa.
lan asko dago. Denbora behar. Aurrena, bizitza aldatu behar da. Gero aldatutakoan, eginen diogu bertsorik. Gogorra zaio sasoi hau lumari, baina saidazue, zuek, elbarri eta ezinduok. Non, noiz, zein handik hautatu zuen biderik lauena eta leunena. Hitza. Giza indarraren komandante buruzagia, aitzina. Denbora gure atzean leher dadin, kainoiaren bolak bezala. Denborak errestan eraman dezan egun zaharren kalparra. Planeta, ez dago gertu alaitasunerako. Etorkizunari kendu behar zaio alaitasuna. Planeta ez dago gertu alaitasunerako. Etorkizunari kendu behar zaio alaitasuna. Gabriel Arestiren hitzetatik, entzun berri duzuen Vladimir Mayakovskiren hitzetara pasagara. Planeta ez dago gertu alaitasunerako, etorkizunari kendu behar zaio alaitasuna. Mayakovskik poemak errezitatzen zituen fabriketan, grebetan, asanbladetan. Aurretik, poesiarik sekula entzunetzen lekuetan. Zauri Bolodiak ere, poesia gutxitan entzun den lekuetara eramaten du. Gasolindietako komunetara, tabernetara, errepide bazterreko ezlekuetara. Bide erdian biluzik topatuko duzu Zauri Bolodia agian, hortozik asfaltoaren gainetik. Atsegina egiten zaiolako, mundua, oinazpietan sentitze hori. Biderdian biluzik nau, hortozik nabil asfaltoan gainetik, atsegina egiten zait. Lurra sentitzearen sentsazio hori, kotxeak albotik doaz. Begiratzen didate euren zuzentasunetik, harritu egiten dira. Barregin eta eskua altxatzen dudanean, autoestopa egiten diet alboko zuaitzegi, katagorri batan bateri ere. Esaten didate gustora hartuko nindutela, eurenean lekua izanez gero, izanez gero. Ezberdintasun handia, kafea eta esnearen artekoa, agian hori izango da. Kafesnea ingoxoa izatearen arrazoia, autoestopa egiten diet alboko zuaitzegi,
katagorri batan bateri ere. Esaten didate gustora hartuko nindutela, eurenean lekua izanez gero. Autoestopa egiten diet alboko zuaitzegi, katagorri batan bateri ere. Esaten didate gustora hartuko nindutela, eurenean lekua izanez gero, izanez gero. Alboko zuaitzei autoestopa egiten, edo arropa denda bateko probadoreetan topatuko duzu, zauri bolodia, nik bezala. Egun hartan, probadore haietan, usaindu egin zidan aurpegia, usaindu egin zizkidan eskuak, barre egin zuen zauri bolodiak, eta poema bat eman zidan. Jose Luis Otamendiren Mundua. Eta mundua oiukatu zalde egin zuen korrika. Ez dakit nondik, nora, zargatik. Gu munduaren agara, baina mundua ez da gurea. Gu euriaren agara, jendearen agara, baina mundua ez da gurea. Munduak baditu bazterrak, maitatzeko eta desmaitatzeko. Kale arte eta egunak, etxe jaso berriak, zelai izoztuak. Errepide argiztatuak gauean, munduarenak dira. Naiz munduan bizi, naiz mundua gugan bizi aldi batez, mundua ez da gurea. Denok gara munduarenak. Batzuetan ematen du munduak baduela jabea. Esaten dugu badela gure mundu bat. Gurea ez delako defenditzen dugu mundua. Gurea izan ez dadin defenditzen duguna. Denbora eman zaigu bizilekua bilatzeko. Baina ezin dugu ase bizitzeko denbora batekin. Denborak abegi egiten digu. Ontzia egiten diegu egokitu zaigun aldiari. Gero, sarritan kausa ederren izenean mundua izatu, lotu, gure egina izaten dugu. Eta gauzak okertu egiten dira zeharo. Mundua ez baita gurea. Defenditu egiten ditugu munduko eremu eta esparruak. Jendeak izan alditzan nork bere denbora eta aukerak. Sintaxi ulergarri bat. Ibaiek ehuntzen dute itsasoa, baina hitzetan mamitzen da mundua. Jendea eta gauzenganako begirune eske. Gu munduan bizi gara. Mundua gugan bizi da aldi batez. Esitu gabeko euria, giltzatu gabeko jendea. Gu mundu gara, baina mundua ez da gurea. Eta zauri bolodiera esker, Otamendiren poema irakurri eta geure buruari galdezka hasi ginen gu ere. Zenbat mundu kabitzen dira mundu bakarrean. Bai, Rafa. Zenbat mundu kabitzen dira euskal munduan adibidez. Mundu bakarrean kabitzen diren mundu guztietatik zenbat munduk gaituzte. Zenbat mundurenak gara gu. Gu munduarenak gara, baina mundua ez da gurea. Gu sagardoarena gara, baina sagardoa ez da gurea. Gu la rojarenak gara, baina la roja ez da gurea. Gu
kulturarena gara, baina kultura ez da gurea. Gu copyrightekoak gara, baina copyright ez da gurea. Gu demokraziaren festakoa gara, baina demokraziaren festa ez da gurea. Gu sexu askatasunarena gara, baina sexu askatasuna ez da gurea. Gu isiltasunarena gara, baina isiltasuna ez da gurea. Gu soja esnearena gara, baina soja esnea ez da gurea. Gu emakumearena gara, baina emakumea ez da gurea. Gu iraultzarena gara, baina iraultza ez da gurea, Gu egiarena gara, baina egia ez da gurea. Halako batean, zauri bolodia topatu genuen beste behin. Espero ez genuen lekuan, espero ez genuen momentuan. Baina zerbait aldatu zen. Dagoeneko ez zuen mundua oihukatzen. Gora zoriontasuna baizik. Donostiako bulebar erdiko estolderietik atera zen egun hartan, eta espaloitik korrik hasi zen. Barrez topatzen zuen jende guztiaren barrea imitatzen zuen. Eta eutsi egiten zion barrez zegoen beste norbait topatu arte. Orduan, beste horren barrea imitatu, eta kalean barrena joaten zen berriz ere, beste barre bat topatu arte. Bila beti ere, zorionaren bila. Antza umeko gian, dakarte mundura, boltsa baten besapean. Eta gero dakartenan, boltsa baino ez da, zorionez beteri. Egiten du begiak ireki
konturatu orduko nork ez du gogoratzen zenbat barre egiten genuen frakala buraietan pozaren aleginik gabe bizitzea errezak gendunean astiro ibili nahi dut ies egiten duten postxiki horien atzetik insektuen eiztarian bezala. Denboraren nozioa garrantzi gabeko gauza bihurtzen denean ilusioak zerbaiten atzetik ibiltze horrekin bizirik dirauenean astiro ibili nahi dut ies egiten duten postxiki horien atzetik astiro ibili nahi dut ies egiten duten postxiki horien atzetik insektuen eiztariak bezala. Zurt-zurt, zorionaren bila zurt-zurt, zorionaren bila zurt-zurt, zorionaren bila zurt-zurt, zorionaren bila, zorionaren bila, zorionaren bila. Poz txiki horien atzetik zorionaren bila. Rafak eta biok apurka hartu genion trukoa zauri bolodiari. Gora zoriontasuna, zoriontasun tristaren kontra, edertasun ilunaren alde. Une bat besterik irauten ez duen betirako maitasunaen alde, zebilen zauri bolodia. Kalearen erdian edo ohe baten ertzeko irautza intimoan testuak banatzen, Jule Goikotxearen honako hau bezala. Koito egunean utziko diogu maitaleak izateari. Oztopatutako ohitura zahar baten mendeku, su geldoan munduratua, desioa. Erreka elbarri ari da zabaltzen, ardo beltzez errez zure esamoldeak, nire kaolin titi artean, bakarrik nabigarri desioa. Oliosuz markatua birundan, delirioz janzten gaituen buztin. Enaiz ni, bidera ezina da nigan aragitua. Bizitzeak desioaren babesleku garden bilakatzen nau. Bizitzeak susmagarri egiten nau. Su fineko ziriz esitua, bidera ezin. Etzait letrazko esaldi bat bera ere geratzen, dena da magma eze, dena da masa ilun. Aurpegirik gabeko biluztasunak munduratua,
beti puru eta susmagarri. Errepikapen aragitu den izar beltz baten antzera. Nire kaolin titi artean bakarrik nabigagarri. Ez auturik, ez bereizketarik, dena da purutasun desioa. Enaiz ni aditzondoen simulazio sutsu hau, irmoki, kikilduki. Bestea, aurpegirik gabeko biluztasun bidera ezin. Koito egunean, maitaleak izateari utziko diogu, desioa. Dena da magma, eze, dena da masa, beltz. Dena biluztasun nabigagaitz, dena, tarte hori izan ezik. Nire mingainak bakarrik ezagutzen duen, zure mingainaren tarte hori. Zoriontasuna izan daiteke saminaren erdian topatutako lorea simeltzen ikustea. Buruaz beste egin zuen Vladimir Mayakovskik, buruaz beste egin zuen Alejandra Pizarnikek ere. Baina biek utzi zituzten lore simel eta hala ere ederrak haien lanetan. Bizitza jolasean ari da plazan, sekula izan ez naizenarekin. Eta hemen nago, eta hemen nago, eta hemen nago, eta hemen nago. Pentsamendu egizu dantzan, ene irriaren soka gainean. Denek diote pasa egiten da, pasa egiten da, pasa egiten da. Nire bihotzak zabalik du leioa. Bizitza hemen nago, bizitza hemen nago, bizitza hemen nago, hemen nago. Nire bizitza bakar eta hotzak hartua, munduarekin talkan, baina banaizela nahi dut jakin, baina ez dut izpide nahi heriotza. Ez da ere bere esku arte harrotza. Eta hemen nago, eta hemen nago, eta hemen nago, eta hemen nago, bizitza hemen nago, hemen nago, bizitza hemen nago, eta hemen nago. Gora zoriontasuna. Potro zorri eta pubiz zorriekin praktikatu du kultur zorrianistasuna
eta genero zorrikuirtasuna zauri bolodiak. Era guztietako azkurak sentitzearen. Orduan jabetu da. Bihotzean azkura sentitzen duen jendeak kutsatu diola. Tarteka, hain zuzen ere, zoriontasuna. Emakume bizardunak. Baboso anonimoetan desintoxikatutako gizonezkoak. Heterosexual bigunak. Ideiak gordetzeko potoak fabrikatzen dituzten bertsolariak. Akordeekin akordatzen ez diren musikariak. Gorriak ikusi dituzten gorriak. Gorriak ikusi ezin duten komunista daltonikoak. Politikariak berde jartzen dituzten ekologistak. Kontraesanak maite dituzten pertsona seguruak. Aseguru, saltzaile, inseguruak. Autoestopean jaso zaituen agurea. Fernández, Bermúdez, Rodríguez, Hernández abizenak dituzten euskaldun zaharrak. Biko, kinko, jindi, endu abizenak dituzten euskaldun berriak. Telebista amatatu duen itxua. Vegano azul telesaila ikusten duen pitufo aragijalea. Bere lanpostua langabetu bati oparitu dion pertsona. Lekuetara, kuetara, markako gaietak erameten dituena. Manifestuak idaztaren kontrako manifestua idatzi duena. Olentzer hori beharrean gutuna preso bati idatzi dion aurra. Telebistako tertuliano afonikoa. Besteak zorriontzu izateko konspiratzen duen sasirultzaile intimoa. Edertasunaren kanon orokorrek itxusi eta zikin izatera kondenatu dituen horietan, ote dago zorriontasuna. Izan ere, zauri bolodiaren ustez, azkura behar baitu munduak, azkura. Mina sentitzen dugula, bizigarela gogorarazten digun azkura. Musu batek sortzen duen azkura, adibidez. Gerra haundiak dira maitea, nunbait Mesopotamietan, hemen denbora doa, barrazkiloen gainean eta inurriak gerran daude. Uolak izan dira lastan, lurrikara katodikoak, nire ritster eskalan, euli bat besoan berale, zarrastorik utzi gabe. Bezperak nahi ditut, biharamunik ez, kilimak nire oinen azpian. Nahi dut eta banaiz, atzmami zeru ertz, irri absurdo bat ilargian. Bi pauso mundua, bi putzu itxasoak, bi musu, ta ezer ez. Izuak bizi dituzu prima, metropolia hundienetan. Nik entzun dut aizea, euriari izketan eta zutazari ziren gaur ere. Ez nago mutu, ez naute itxutu, dazta dezaket mina kafean. Baina pentsatzen dut, beraz ez naiz beti, batzutan nahiago dut ez izan. Bi pauso mundua,
bi putzu itxasoak, bi musu, ta ezer ez, bi pauso mundua, bi putzu itxasoak, bi musu, ta ezer ez. Pasaden abuztuan, gutxien espero genuenean, gutxien espero genuen lekuan, topatu genuen berriz ere zauri boludia. Kontxa hondartzaren erdian, marea gora zegoela. Eguzki hartzen genbiltzan oierrek eta biok, eta lako batean dagoeneko ezaguna zitzaigun, ahots zatarra entzun genuen lau abizetara, "Azkura, azkura!" Egiten zuen oiu oraingoan zauri bolodiak, Kontxako hondartzaren erdian. Baina, dagoeneko, kutsatua zigun poemaz poema guri ere, zoriontasun apur bat. Eta guere biltzen hasia ginen azkura. Ezinbestekoa zitzaigun ezere osotasuna, testuetan eta poemetan. Angelik Alidelen honako honetan adibidez. Bakardadean lo ez egiteko. Gizonei oso garestia ateratzen zaie nire larremina. Ordaintzen dute, badakitelako zoroki maite ditudala. Eta prest egongo nintzatekela beraietako bakoitzarengatik hiltzeko. Badakite beti nagoela nire buruaz beste egiteko zorian. Biharamunean deitzen dute, benetan egin ote dudan ziurtatzeko. Baina nire ahotsa entzutean, berriz ordaintzen dute, ilurrenarekin gau bat gehiago emateko. Esaten diet, maite zaitut, maite zaitut. Eta beste behin amorruz ondoratzen dira, agonian eta obsesioan. Ondoren, nik lo egiten dut. Apurka urrepelarekin beteko banindute bezala. Bereiek, bertan gelditzen dira, badezpada, hiltzeko gogoa sartzen bazait eta hiltzen banaiz. Puta egin nintzenetik, amestu ezaket garoan doan daukadala orban, horiska eta bero bat.
eguzkia da. Amets eder bat da. Lehen ez nuen ametsik egiten. Puta egin nintzenetik, negua gustatzen zait. Gauak luzeagoak direlako eta horrela ordu gehiagoz lehertzen naizelako. Amodioz. Eta eguzki gehiagok berotzen didatelako garondoa. Oparitzen dizkidate aiztoak, guraitzeak, ezpatak, zetazko lokarriak, beira hautsiak, sugeak. Eskaintza belaunetaraino iristen zaila da. Ezinezkoa da nire logelan sartzea zauritu gabe, ertzen batekin edo pozoiren batekin. Hala ere, etengabe sartzen jarraitzen dute. Eta ni maite mintzen naiz. Pentsatzen dut aberatsa naizela. Doainik egingo banu, ez litzaioke inori axolako, ez nire pasioa, ez nire bizitza. Eta bakarrik egingo nukelo. Puta egin nintzen arte, txisa eusteko ahaleginetan komunera korrika doana bezain agudo, enaiz ederra. Puta egin nintzenetik, eta ni sufritzen ikusteko ordaintzen dutenetik, munduko emakume ederrena bilakatu naiz. Ez da minak edertzen nauela. Gehien ordaintzen duena da, txundigarrien jasotzen nauena. Horrela lortzen dut espiriturik gabe bizirautea. Salvazioa erdiesteko egonarririk gabe bizirautea. Ni naiz salvazioa. Eta esaten diet, maite zaitut. Eta kolpe batek jo balitu bezala masturbatzen dira. Uholdearen aparra berotzen duen txingarra auspotuz. Irakiten hasten dira, eta sabeleko aginkara batek tolesten die gorputza. Bizkarra apurtzen dute airean, txertatzeko, turrusta, infinituak, kizkurtzen direnak, gainezka egiten dutenak, igeri egin behar izan arte ikaragarrizko parotasunean. Beraien aberastasunaren xautzea bezain erraldoian. Nire oinazea, dagoenik eta garestiena da. Nire samina baliotsuena. Nire urratzea, luxu bat. Oraingoan, guk oparitu genion Angelika Lidelen testua Zauri Bolodiari. Gerturatu egin ginen, Oier eta biok Zauri Bolodiaren gana, abuztuan. Kontsaren erdian, gezurra bazirudien ere, Zauri Bolodiari kariño hartzen hasiak ginen. Egoerak, bazuen sentsualtasun puntu bat ere. Zauri Bolodiak eguzki krema botatzen zion bere buruari eguzkipean, baina berokiaren gainetik, berokia, ezuelako inoiz gainetik kentzen, igual exageratu dut sentsualtasunaren kontuarekin. Piskat. Guk Angelika Lidelen testu eman, eta berak honako hau oparitu zegun bueltan. Brein Mozetiken Banalidades liburutik testu hau. Mutil irain horiek guztiak begiratzen ditut. Bazterrean paraturik. Txinatar, arabiar, beltz, latino, bosniar. Nola barre egiten duten eta txistua bota, zakiak ukitzen dituzten bitartean. Biluzten ditut begiez. Haien bularrak ikusteko, haien sabel lauak, giarri junak, haien gorputzen joan etorriak. Ikusten dut, nola jotzen duten elkarren kontra dantzan eta elastikoak kentzen beroagatik. Izardi tanta dirdiratsuak erortzen dira. Nola txistu egiten dieten neskei eta pentsatzen dut, nola etorriko liratekeen nire atzetik,
jakingo balute, haiei begira nagoela. Haien begiek kuriuski jauzi egiten dute luze mundura eta argi dago, okerrena nire atzean dagoela. Nik eroso begiratu alditut. Zera arraio egingo lukete nire gelan. Han gauzak txukun daude. Ez da poliziarekin tentu zibil behar. Ez da borrokekin berotu edo tiro hotxetik urrundu behar. Zer esango zieten lagunei? Zertaz harrotuko ziren? Nondik aterako xarma? Etxe blokeetako heroi hauek. Leuntasuna aurkitzen dut gimnasioan. Giharrak erakusgai. Edo tabernetan. Edo hondartzatan. Non milaka gehi gizonek lasterka egiten duten denboraren aurka. Nola entrenatuko ziren nire gelan. Nola lehiatu. Denbora gelditzen denean, nola ulertuko musu txikiak. Nola gozatuko isiltasuna edo xuxurla. Ez ezagunak beldurtuko zituen. Nik zu bezala. Zu irribarretxu batetik pasatzen harro. Gero eta txikiago. Gero eta txikiago. Goizeko lainoan desagertzen zaren arte. Testua irakurtzen bukatu genuenerako Zauri Bolodia desagertu zen berriz ere. Beti geratzen ginen Zauri Bolodiarei buruz gehiago jakiteko gogoz. Nondik zetorren, zer bilatzen zuen, zein zen bere mezua, gustokoak zituen dilistak txoizuakin edo gabe, kuleroak edo gantzontziluak nahiago zituen, eta horrelako galdera garrantzitsuak. Baina agian Zauri Bolodia ez da inor. Agian emanaldi honetarako asmatu dugun pertsonaia besterik ez da. Holly Motors filmatik ateratako maskara bat, Tom Waitsen kante batetik ateratako pertsonaia edo zu, ni, gu, inorrez, baina inor balitz Zauri Bolodia, inor bagina. Zatoz, hiltzatu grina, oarkaben doa arratsa, lastan, ez gara inor, beldur gabe okat ametsan. Inor baginan, Tom Waitsen kanta lakar barruan. Zatoz, itzali mina, biluzian. Eriok ez digu ezer eskatuko, oroimenen aldarea eskenita, lambroak ez gaituko lunkatuko, xuxurlatuko. Inor bagina, ez genuke zertan suizidatu. Zinor, usazaminan, ninien isla roken dirdirak.
inor baginan, Dilanen kantu baten erdian. Inor baginan, eternal ginake. Inor bagina. Agian zauri bolodia ez da inor, agian azkura besterik ez da. Ez eroso sentiarazten gaituen azkura hori. Bizirik gaudela oroitzeko ezinbesteko den azkura hori. Zoriontasuna zer den oroitarazten digun azkura hori. Rafak eta biok behintzatu gustukoa dugu azkura, ez da, Rafa? Bai. Gutxien espero dugun momentuan, gutxien espero dugun moduan azaltzen bada ere. Hona hemen, Jon Gerediagaren poema bat azkuraren omenez. Amodiozko eskutitz laburra. Ardogorrizko erreka zabaletako igerilariei. Aldez aurretik paperik sinatu gabe larrua jotzen duten maitale guztiei. Basoak betetzen dituzten Robin Hood eta beste lapur utopikoei. Lau platerkada indaba jateko gai direnei. Pertzepzioaren ateak zabaltzeko bedar, lore eta perretxiku magikoak erabiltzen dituztenei. Kanpai jole amorratuei. Eta munduan, pekatari izateko dauden aukera zenbaezinak praktikatzen dituztenei, amodiozko eskutitz bat idatzi nahi nieke, honako hau. Hemen, gaur. Ene bihotzeko pekatariok. Eskerrik asko, gizaki osoak izan eta jainko izaten ez saiatzeagatik. Bihotzez eskerrik. Ni bakarrik ez sentitzeko egiten duzuen guztiagatik. Izugarri maite zaituztet. Izugarri. Agian topatuko duzue beraz, inoiz kaletik zauri bolodia eta orduan agian poema bat oparituko dizue. Gabriela Arestirekin hasi dugu gaurko saioa, zauri bolodiari esker. Eta Gabriela Arestirekin emango diogu amaiera. Gu azkurarena gara, baina azkura ez da gurea. Gu egiarena gara, baina egia ez da gurea. Egia esateko nahia, azkura sortzeko nahia besterik ez delako, agian. Egia bat esateagatik, alabak hil behar bazaizkit, Andrean bortxatu behar badidate, etxea lurrarekin berdindu behar bazait. Egia bat esateagatik, ebaki behar badidate, nik eskribitzen dudan eskuan, nik kantatzen dudan mina. Badakizu jendea negarrez entzuten dudala, beti nire inguruan. Beti dago norbait negarrez. Baina jendearen aurpegiak begiratu eta ez du inork negarrik egiten. Inork ez dirudi negarrez. Eta hala ere, nik negarrez entzuten dut jendea. Ez duzuzuk jendea negarrez entzuten. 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 Jendea negarrez. Egia bat esateagatik, nire izena kenduko badute, euskal literaturaren urrezko horrietatik. Inolan,
isilduko, naiz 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 isilduko. Eskerrik asko.